Hamaikak aukerak eskaintzen ditu. Eman aukera hamaikari. Aukeran, hamaika. Nafarroako gobernuak eta parlamentu talde guztiek Navarra sumak izan ezik tokiko finantziazioko akordioa adostu dute astelehen honetan. Datorren urtean Nafarroako udalek diru gehiago izango dute eurentzat gastu arrunta zein zerbitzuak finantziatzeko eta gainera beste modu batera bananduko da dirua. Euskal Herria Bilduk adierazi duenez akordio hori lagungarria izan daiteke aurrekontu akordiorako negoziazioan. Adolfo Araiz, Euskal Herria Bilduko bozeramailea Nafarroako legebiltzarrean. Honekin uste dugu lasaitasuna lortuko dutela udalerriek. Beraz, gaitasun politikoa izan dugu bi aldek eta ez bakarrik gobernu eta EH Bildu baizik eta akordio hau zabaldu da gobernua sostengatzen duten alderdiei eta denon artean lortu dugu horrelako akordioa. Guretzat funtsezkoa zen akordio presupuestarioa iritzi ahal izateko horrelako akordioak udal finantziazioaren arloan akordioa lortzea. Kaixo guztioi, eguerdion eta ongi etorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez, Deustuko estudioetatik ari gara, zuzenean, eta mendik eta ordu bitardiak bitartean, Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara, informazioa, analizia, entretenimendua eta iritziaren bitartez. Urriak 26 ditu gaur, asteartea da, eta Nafarroan aurrekontuak negoziatzen ari diren bitartean, Euskal Autonomia Erkidegoan, Eusko Jaurlaritzak inoizko aurrekontu partidadirik handiena onartuko da gaur bertan. Euskal Herria Bilduk baina salatu egin du Jaurlaritzaren negoziazio borondate ez da, izan ere Maialen Iriartek ziurtatu du prentsaren bidez ezagutu dutela aurrekontu proiektua. Bizkaia Irratian egin diote elkarrizketa. Euskal Herria Bildu herri honetako bigarren indar politikoa da. Euskal Herria Bildu herri honetako alternatiba bakarra da. Euskal Herria Bilduk mahai gainean jartzen ditu proposamenak, lehendakariari helarazten dizkio proposamenak, bai Europako funtsen inguruan, beste zenbait gairen inguruan, uste dut gu garela proposamenak mahai gainera eramaten dituen bakarrak, eta hauxe da jasotu dugun erantzuna. Dena den, PSN eta Eusko Alderdi Jeltzalearen gehiengo osoarekin aterako dira aurrera Jaurlaritzako aurrekontu horiek, esan bezala inoizko inbertsiorik handiena izango dutena, 3.000 milioi euroko langa gaindituta, Udane Arbeo, Gasteiz, eguerdion, zertara bideratuko da diru hori? Zuk esan bezala Eusko Jaurlaritzak gaur onartu du inoiz izan duen aurrekonturik handiena 3.000 milioi euroren langa gaindituta eta gizarte politikak babesteaz gain inbertsioak bultzatza izango dute helburutzat Pedro Azpiazu, ekonomia eta ogasun sailburuak azpimarratu duenez. Gehiengo osoa izan da, onartzeko arazorik ez du izango Jaurlaritzak, baina ikusteko dago, zuk esan bezala, alderdiren batek, gainontzeko alderdiren baten babesa izango ote duen. Eusko Jaurlaritzak gaurko gobernu bileran onartu du 2022ko aurrekontu proiektua. Euskal Autonomia Erkidegoaren susperraldi ekonomikorako garrantzi handia izango duten aurrekontuak dira. Ekonomia suspertzeko eta eraldatzeko asmoz. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoak inoiz izan duen aurrekonturik handiena izango da. 13.000 milioi eurotik gora aurtengoa baino 600 milioi euro gehiago. Pandemiak eragindako krisiari eta horren ondorio ekonomikoei eta sozialei aurre egitera bideratuta dago aurrekontu proiektua. Beraz, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoa berpizteko helburuarekin oraingo honetan inbertsioen atal hori lehenetsita ikusiko da. Inbertsio publikoa 2022ko aurrekontuaren ezaugarria da.
baina gastu sozialari ere utziko zaio, eta horrela 4 eurotik 3 osasun, hezkuntza eta gizarte babeserako izango dira. Horrez gain langile publikoentzako soldata igoera jasoko du proiektuak, 100%, eta igoera izango da baita alokairuan etxebizitza hartzeko ematen diren laguntzetan ere. Jaurlaritzak gaur aurrekontu proiektua onartu eta ostiralean utziko du Pedro Azpiazu Ekonomia eta Ogasun Sailburuak Eusko Legebiltzarraren esku. Oposizioa prest agertu da diru kontuak negoziatzeko. Gobernu koalizioa osatzen duten EAJak eta PSek gehiengo osa duten arren bide hori jorratuko du Jaurlaritzak. Aurreikuspenen arabera abenduaren 23rako aurreikusita dagoen osoko bilkuran eztabaidatu eta onartuko dituzte aurrekontuak. Gaurko bileran bestalde udane energia trantsiziorako eta klima aldaketari aurre egiteko plana ere adostu du Jaurlaritzak. Bai, alaxe da, trantsizio energetikorako eta klima aldaketarako 2021-2024 plana aurkeztu berri du Arantxa Tapia ekonomiaren garapen, jasangarritasun eta ingurumeneko sailburuak. Aberastasuna eta enplegua sortzea da helburua, beti ere ingurunea errespetatuz eta nazioartean adostutako helburuak betez. Besteak beste, berotegi efektuko gasen isurketak 30% murriztea, energia berriztagarrien kuota igotzea eta ikerketa garapena Europako batez bestekoan kokatzea izango dira helburu nagusiak. Eta transizio ekologikorako testuinguru honetan Araban egin asmo dituzten makroproiektuen aurka egin dute mobilizazioa, Gasteizen Araba bizirik deituta. Hori da, asteburuan milaka lagun bildu dira Gasteizen energiari eta elikagaiei lotutako megaproiektuei ezetz esateko. Agintariei eskatu diete lurraldea babesteko. Eta asteburu honetan egindako manifestazio horretan, traktoren martxa bidez hasi zituzten eguneko protestak eta Andre Mari Zuriaren plazan amaitu zuten arratsaldean eginiko manifestazioa. Plataformako kideek ohartarazi dute lurraldea arriskuan dagoela Eusko Jaurlaritzak eta Arabako Foru Aldundiak energia eta elikagai enpresen eskutik aurrera eraman nahi dituzten politiken ondorioz. Antolatzaileek nabarmendu dute proiektu horiek ingurune naturalan, landa eremuetan eta herrisketan atzera bueltarik gabeko ondorioak izango dituzela eta energia berriztagarrien alde agertu dira, baina horrelako proiekturik ez dutela nahi adierazi dute. Mendiak ez daude salgai. Iberdrolaren eskuetan ez ditugu utziko, oso argi daukagu. Mendien industrializazioa ez da gure aukera, gure apostua zuzena da bizitzaren alde, landa eremuaren alde. Eskerrik asko Udane Arbeo. Eta beste gai batzuei helduta, COVID-aren azken datuek ikustarazten dute egoera pixka bat okertu dela, astebetean 27 handitu da positibo kopurua Hego Euskal Herrian. Intzidentzia metatua 10 puntu baino gehiago igo da, eta azken astean 15 pertsona hil dira koronavirusarekin Euskal Autonomia Erkidegoan. Hala ere, egun paziente kritikoak 30 baino gutxiago dira. Gotzone Zagardui, osasun sailburuak dio goizegi dela 6. olatu bati buruz hitz egiteko, adituek ere badiote aurre ikusten zutela okerraldi bat neurriak malgutu ostean, eta ez dute COVID-ak berriro okerkuntza gogorrik eragingo duenik, baina arduraz jokatzeko eskatu dute. Goizegi da agian olatu baten aurrean gaudela esateko, baina ez da goizegi esateko erne ibili behar gareala, ze bestela olatu bat bihurtu daitekela. Momentuz ez daukagu gure inguruan aldaera berririk, baina bai ikusten dugu egunero positiboen tasa handitzen duala. Euskal Eskola Publikoaren alde mobilizatzeko garaia dela uste du Eskola Publiko Azarro plataformak eta horregaitik mobilizaziora deitu du azaroaren 6. Maribel López, Euskal Eskola Publiko Azarro plataformako kidea da, pantaiaren beste aldean dugu, eguerdion. Kaixo, eguerdion. Zergaitik da... Barkatu, López de Luzuriaga dan erabizena, barkatu. Konposatu bada. Barkatu. Zein da orain... Bai. Esaten genuen, azaroaren 6. deitu duzuela manifestazioa. Zergaitik da orain momentua manifestazio horretarako Euskal Eskola Publikoa aldarrikatzeko?
Euskal Eskola Publikoa Zarro topagunea 2008ko abenduaren 14ean aurkeztu genuen, baina askoz lehenagotik, hainbat plataformetatik hezkuntza sistemaren gabeziak salatzen generaman. Orain ikusten dugu sistema duala berplantzatzeko ordua dela, daukagun sistema hau iraultzeko eta Euskal Eskola Publikoa lehenesteko garaia iritsi dela. Izan ere Horregatik egingo dugu orain. Zein da gaur egungo argazkia Euskal Eskola Publikoan? Bildarratzek kargua hartu zuenetik aldaketarik eman da, zuen aldarrikapenik entzun da? Gaur hezkuntza publikoaren egoera, gure hezkuntza sistema erabat segregatzailea da. Hori da aterako genukeen argazkia. Gaur egun dugun sistema mantendu ezkero, herri kohesioa kolokan dago. Hezkuntza publikoa da doakoa, unibertsala, denona eta denontzat dena, jatorrizko ezberdintasunen berdintzailea, inklusiboa eta gizarte kohesioari ekarpen gehien egiten duena. Euskalduna da ere bai, gehien euskalduntzen duena eta euskaldundu duena, ez? Orain hezkuntza akordioa dela eta Bildarratzen jarrera, ikasturte hasieran egin zituen deklarazioak ez gintuen oso lasai utzi. Egia da bere jarrera irekia dela eta topaguneko eragile ezberdinekin bilerak eta egin dituela dakigula. Baina eta egia da ere segregazioa duela bizpahiru aste ukatzetik, orain onartzera pasatu dela, ez? Alde horretatik, pozik gaude, ez? Behintzat segregazioaren arazoa lehen alfonbrapean zegoen arren, orain mahai gaineratu dutela ematen du eta ia eusteko intentzioa adierazten duten. Guk ekintzak behar ditugu. Jaiotze tasaren jaitsiera honekin, zein ikastetxe itxiko den jakin nahiko genuke. Eta akordioa zein norabidetan joango den. Ea hezkuntza publikoaren alde edo sistema duala o legitimiziatzearen alde. Segregazioa aipatu duzu, segregazioan jartzen da arreta batez ere Euskal Eskola Publikoan datuen arabera gertatzen da segregaziorik handiena, ez? Zergaitik gertatzen da hau eta zein izango litzateke irtenbidea zuen ustez? Gure lurralde honetan, EAen, konkretuki, 151, ikasleen 151 bakarrik dago sare publikoan. Hori Europa osoan salbuespen ikaragarria da. Gu baino ikastetxe pribatu itundu gehiago dauden lurralde oso gutxi dira, bizpahiru dira bakarrik Europan. Eta horrek nahi bestean, segregazioa sortzen du. Maila sozioekonomikoagatik, Espainiar estatuan maila sozioekonomikoagatik segregatzen duen gehien segregatzen duen hirugarren lurraldea gara. Eta jatorriagatik lehenengoa. Azkenean segregazioa sistema dualak sortzen du, eta ez diogu hori guk, aditu guztiek esaten dute. Orain arte izan ditugun hezkuntza politikek eskubidea dena utzi dute familien ahalmen ekonomikoaren baitan. Eta gainera itunpeko ikastetxeek baliabitzen dituzte kuota ekonomikoak, zein erlijioa edota gardenak ez diren beste irizpideak egoera zaurgarrian dauden familia horiek kanpoan uzteko. Beraz, daukagun argazkia hori da, ez? Gaur egun egoera zaurgarrian dauden familiak, pobreak eta etorkin jatorrikoak eskola publikoan daude. Eta Euskal Autonomia Erkidegorako antolatzen ari den, prestatzen ari den hezkuntza lege horri buruz nolako irakurketa egiten duzue? Legea guk ez dugu, hezkuntza publikoko eragileek ez genuen lege honetarako presarik. Beste eragile batzuk izan dira interesa handia erakutsi dutenak eta horrek kezkatzen gaitu. Izan ere, esan dudan bezala, gure beldurra da sistema duala legitimizatzeko balioko ez ote duen.
Guk ez dugu sinisten itunpeko ikastetxe eta publikoaren arteko elkarbizitza orekatu honekin segregazioaren afera eta publikoaren arazoak konponduko direnik. Guk eskatzen duguna da publikoa erdigunean, ardatzean jartzea. Eta herritar guztiak izatea 0 eta 18 urte bitartean kalitatezko hezkuntza publiko bat jasotzeko aukera beren herri edo auzotan. Hori gaur egun gurean ez da bermatzen. Orduan hori espero dugu hezkuntza akordio honetaz. Egin behar baldin bada, benetan gizarte justu batek merezi duen hezkuntza bat lortzeko egitea, bai. Eta hori publikoa ardatzean eta erdigunean jartzetik dator. Aldarrikapen horiek guztiak jaso eta kalera eramango dituzue azaroaren 6an, esan bezala. Baskarrik asko gurean izateagatik, Maribel López Luzuriaga, mila esker. Bale, zuei mila esker. Beste gai batzuei helduta, Madrilgo Ministroen Kontseiluak astearte honetan argi berdea emango dio etxebizitzari buruzko lege aurreproiektuari, legebiltzarreko tramitazioan egingo diren zuzenketen zain, hori bai. Neurrien artean jabe handiei, hau da 10 etxebizitza baino gehiago dutenei alokairuaren prezioa erregulatuko dute, legez jaitsi beharko dituzte alokairuak erreferentzia indizearen arabera. Arau berriak baita ere etxebizitza hutsei buruzko zerga bat jasoko du eta sustapenen 30% etxebizitza babestuorako gordetzera eta 100 horren erdira alokairu sozialerako erabiltzera behartuko du. Pedro Sánchezek iragarri du aldi berean, hilean 250 euroko bonoa sortuko duela, 18 eta 35 urte bitarteko gazteentzat. Eta Bart, 2 ordu baino gehiago iraun zuen bileraren ostean, akordiorik ez da lan erreformari dagokionean. PSOEren eta Unidas Podemosen artean negoziazioak jarraitu beharko du. Batik bat, erreforma zer ministeriok gidatu behar duen eta erreformaren norainokoa izan behar den da polemika eragin duten puntu nagusiak. Yolanda Díaz eta Nadia Calviño aurrez aurre jarraituko dute beraz lan erreforma dela eta. Pedro Sánchez Espainiako presidenteak ziurtatu duenez, Espainiako gobernu osoak du konpromisoa lan legeria modernizatzeko. Eta Pablo Iglesias politikari oiak Cadena Ser irratian honen inguruan hitz egin du eta dioenez negoziazioak zein alderdik gidatu behar duen eztabaida horretan koalizio kultura falta da, dena den Podemoseko buruzagioiaren iritziz aurrera aterako da lan erreforma hori. Hay otros temas que son mucho más difíciles, pero creo que este está completamente ganado. O sea, hay algunos temas que la sociedad los impone antes de que los partidos solucionen sus diferencias. El solo sí es sí en el consentimiento, la derogación de la reforma laboral, hay una serie de cuestiones que la sociedad ya tiene claras. Bestalde, sozialistei leialtasuna eskatu die itxaso atutxa Eusko Alderdi Jeltzaleko Bizkaiko burubatzarreko presidenteak, bereziki Espainian sinatutakoa betetzeko Euskadi Irratiko Faktorian egin diot elkarrizketa. Bete behar dira sinatutako akordioak eta bete behar da baita beste gauza bat Alderdi Sozialistak Espainian Eusko Alderdi Jeltzalearagaz sinatu eban lehentasuna izango genuela alderdi moduan euren akordioetarako eta jakinarazteko ere eurek ze hildotik eta ze bidetatik jarraituko eben egiten da bezan hainbat eta hainbat proposamen eta egitasmo eta barretan eta uste dut horretan batzutan aiztuta ibiltzen. Eraso sexista batengatik salatutako irakasleari espedientea ireki dio Euskal Herriko Unibertsitateak eta aurrez aurreko eskolak ematea galaraziko diote behin-behinean, baina lanean jarraituko ahalko du telematikoki. Urriaren 4an izan zen erasoa Euskal Herriko Unibertsitatearen Ibaietako kampuseko arrakala emakume taldeak salatu duenez. Ikasleei sakila erakutsi ziela salatu dute eta ez zela lehenaldia azaldu dute. Eta igandean Glasgown hasiko den COP26 klima goi-bileraren atarian datu kezkagarriak kutsadurarekin lotuta. Berotegi gasen kontzentrazioa inoizko handiena izan zen 2020an pandemia tarteko. Karbono dioxidoaren zenbatekoa 149 handitu da industrializazio aurreko
ikoarekin alderatuta. Munduko meteorologia erakundearen arabera. Honen aurrean adituek mezu bat bidali dute. Berotegi gasen egungo erritmoan jarraituz gero, temperaturaren igoerak alde handiz gaindituko du Parisko hitzarmenean mende amaierarako jasotako helburua. Eta hain zuzen, ingurumenean izan dezakeen ondorioek kezka piztu dute, izan ere Bergaran paper industriaren hondakinak pirolisiz eta errekuntzaz deusestatzeko proiektu bat abiarazi nahi baitute. Zaldibarko zabortegiko bestero handienetakoa zen paper industria, eta behin zabortegia itxita, hondakinak desegiteko alternatibak bilatzen hasi dira, eta Bergaran abiatu nahi duten proiektu honek esan bezala kezkak sortu ditu. Alegazioak egin dituen taldetako bat da ekologistak martxan, eta hain zuzen taldeko kidea den Kepa Olaiz dugu pantailaren beste aldean. Eguerdion, ongi etorri? Kaixo, eguerdion denoi, ongi etorri. Esan dugu, Bergaran proiektu bat abiatu nahi dutela, ez da pirolisiz eta errekuntzaz paper hondakinak deusestatzeko. Zer suposatuko luke horrek ingurumenarentzat? Ingurumenarentzat oso kaltegarria dela iruditzen zaigu, eta hala da, azterketa asko daude. Hor dugu Gipuzkoako erraustegia hiri hondakinak erretzeko jarri zutena martxan uste bete, eta hau ere makro errauskailu bada, non eta tratatuko diran 7 papelera enpresaren loiak, eta paper hondakinak. 155.000 tona urteko hor tratatuak izango dira, eta horren eragina da izugarrizko metal astunak botako ditula atmosferara, Deba ibaiara ere 1.000 milioi litro izango diala botiak depuratu eta ondoren, baina hor diran kutsakorrak diran zenbat hondakin ere beraien izango dute, beraz kalteak izango dira bai atmosfera eta baita ere Deba ibaia, ez? Kutsakorran artean daudena ditugu metalastunak, ditugu betiko diosinak eta furanoak, erraustegi guztietan ateratzen dian kantigarri ez kontrolatuan, eta baita ere ekarko duna horrelako tonelada pila tratatuko dituen planta batek behar ditu garraioak, eta ikusia dago 155.000 tona horiek bideratzeko egunero 50 kamioi handi pasako dirala San Juan auzotikan, Bergaratikan, eta horrek ere, garraio horrek ere sortzen dituen lehen esan duzuten klima aldaketarako eragin handi izango du, ez? Beraz, kutsakorra osasunentzako kaltea eta ingurumenentzako kaltea handia. Beste era batera... Esan behar da, ez esan behar da, baina Bergarako hirigunetik kilometro eta erdi baino gutxiako distantzira jarriko dutela, ez? Larramendi poligonoan, non hor partzela bat edo asko daude, esateko egia, asko daude utxik, eta partzela horietako batian, H deitzen zaituten partzela horretan, jartzeko asmoa daukate. Esaten genuen, ezta? Bestera batera aurkeztu nahi badute ere, zuk ondo esan bezala, erraustegi bat izango dela, hiriburutik gertu, 20.000 metro kuadroko lursaila, gero baita ere izango du tximinia nahiko handia, 6 metrokoa, horrek ekarriko dituen ondorio guztiekin, ezta? Komentatu dituzuenak. Ekologistak martxanetik alegazioak jarri dituzue, proiektuaren txostenean irregulartasunak ikusi dituzuelako. Zein puntutan da orain proiektua alegazioak jaso ondoren? Bai, sartu dituko bi alegazio, bat bertan bera eskatuz udalari, non uste dugu engainatuak izan du direla, eta zergatik diogu hau, adeka batetik udaletxean aurkeztu duten eskaera, hau da, bategarria izateko aktibitate hau lursaila horretan, beak esan zuten producción ecológica de cargas minerales para la industria izango zela
horre egingo zuten enpresa eta hori kudeatuko zutela eta hori tratatuko zutela, ez? Gero agertu da, ingurumen Eusko Jaurlaritzan agertu duten beste informean, non bertan, Eusko Jaurlaritzatik esaten diguten, hor egingo den planta izango dela papelerako hondakinak tratatzeko planta bat. Beraz, bi informe horiek oso desberdina dira eta baita ere eragina du parzelan erabilgarritasunean, hau da, bateratzeko momentuan, ez? Hirigintzako normatibak eta jarduerakin. Eta ikusten dugu, udalak aprobatu dula baimenen kompatibilitate edo bateratasuna hori, informe hori erabaki dula informe desberdina batekin, eta non Eusko Jaurlaritzan agertu den beste informe bat, non esaten duten hondakinak tratatzeko, papererako hondakinak tratatzeko planta bat izango da. Beraz, hor engaino bat dago, udalak aprobatu du gauz bat, ez duguna zer ikusterik Eusko Jaurlaritzako ingurumenan alorrean publiko egin den informeakin, txostenakin, eta berez eskatzen dugu horren bertan behera ustea udalari. Eta bestetikan, esan behar da, lur partzela horretan, ez dela onargarria, bai Bergarako plan orokorrean azaltzen den normatibarekin, non urbanistiko zehaztasun gehiago dagoen lur saila eta partzela horren konkretuan dagoen denominazioarekin, katalogazioarekin, non ez den onartzen inongo planta edo gestio tratamentu hondakin ez arriskutsuak tratatzeko. Beraz, ez dugu ikusten egiteko denikan lur saila horretan eta Bergarreko lurretan. Beraz, alegazio hortik handi joazte eta eskatzen duguna da alegazio hauetan arrazoi horien baitan hauek, ez? Epeak betetzen dira 28an, hila honetan 28an, udalan jarri bertzian elegiteak, eta Eusko Jaurlaritzan ingurumenan alorrean dagoen babes hori sortzeko ere, alegazio elegite epeak bukatzen dira datorren hilean lauean. Beraz, horietan dira gure elegiteak sartu ditugunak eta uste dugu arrazoi asko daudela bertan bere usteko proiektu hau Bergarko herria eta osasuna ingurumena zaintzeko. Bai, ikusiko dugu ea ze bide hartzen duen proiektu honek. Eskerrik asko, Kepa Olaiz ekologistak martzeneko kidea gurean izateagatik. Zuei mil eskerta, ondo izan. Eta bestelako gaiei helduta 5 urte bete ziren atzo, Espainiako poliziak El Hadi Niandie senegaldarra Iruñean atxilotu zuenetik, eta handik ordu betera komisarian hilik agertu zenetik. 5 urte geroago, justizia eta erreparazioa eskatzen jarraitzen dute familiarentzat. Afrika United eta SOS Arrazakeria Nafarroa elkarteek adierazi dute kasua salatzen jarraituko dutela, gertatutakoa heriotza eragin zuen atxiloketa arbitrarioa izan zela onartzen denera arte. Eta nazioartean gutxienez 3 pertsona hil dira astelehen honetan Sudanen militarrek eragindako estatu kolpearen kontrako manifestazioetan. Militar taldeak Abdallah Hamdok Sudango lehengo ministroa atxilotu du, estatu kolpea babesteari uko egin ostean, eta atxilotu zutenetik desagertuta dago lehen ministroa. Omar al-Bashir diktadorea 2019ko apirilean erori ondoren hasitako trantsizio demokratikoaren prozesuari amaiera eman zaio horrela. Eta tarte bat eta jarraian itzuliko gara, Mikel Reparaz kazetaria eta Euskadi Literatursaria elkarrizketatzeko. Orain arte. Egun aldakorrak jendarte lerrotuak gau argiztatuak ta egun
grisak ezaldu txoriak abesten kaiola ta gu isiltzen gara oiukatu beharrean. Eta egunero legez, elkarrizketari tartea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Mikel Reparaz, kazetaria, eguerdion eta ongi etorria. Eguerdion, eskerrik asko. Bueno, Euskadi Literatur saria jasoko duzu, hain zuzen ere Las Grietas de América, Amerikaren arrakala liburuagatik, kazetaritza liburuagatik, edo kronika liburu horrengatik, lehenik eta behin zorionak. Mil esker. Zer suposatu du zuretzako saria hau irabazteak? Ba, izugarrizko poza, ez, hasteko, ze ez nuen horrelakorik espero, ez. Batez ere, liburu idatzi nuenean, egin nahi nuena izan zelako, ba, kronika periodistiko bat, edo kazetaritza lan bat egin, sakonagoa, luzeagoa, testu inguru gehiagorekin, baina finean kronika bat, ez. Eta asko poztu nahu, egia esan, epaimaiak horrelako lan periodistiko bat aintzat hartzea saiakera saria ematerakoan, ez? Eta egia esan bai harrotasun puntu batera ematen dit kazetari moduan, ez? Noski. Amerikaren arrakalak liburu horretan azaltzen duzu Ameriketako estatu batuetan errotuta dagoen arrazakeria. Azpimarratzen duzu arrazakeri hori estrukturala dela, hau da, oinarrietan bertan errotuta dagoela, zergaitik? Bueno, hasteko estatu batuetako arrazakeria oso berezia delako, fenomeno historiko bat da, oso sustrai sakonak dituena estatu batuetako historian, eta nik esan nuke herrialdea sortzearekin batera datorren zerbait dela. Izan ere, aita fundatzaileek sortu zutenean herrialde independiente berri hori, egin zuten oso garai horretarako, oso aurrerakoia zen konstituzio baten gainean, baina era berean ekonomikoki erabat esklabutzan oinarri zuen kolonia batzuetan edo lurralde batean. Beraz, herrialde berri horren, esan dezagun oinarri ekonomikoa, izan zen esklabutza, eskulan esklabua. Eta beraz, horrek nolabait ere, hasieratik eragin duena da, zuri eta beltzen arteko izugarrizko arrakala bat sortu duela, gutxiengo zanpatu bat sortu dela hasieratik, eta gaur egun, oraindik ere, horren ondorioak sufritzen ari dira estatu batuetan, gutxiengoak, ez soilik afroamerikarrak, baita ere beste hainbat, indigenak ere, zer esanik ez. Beraz, nik uste dut horregatik dela estrukturala estatu batuetan, eta inoiz garaitu ez den zerbait da, saiakera handiak egin dira historian zehar horrekin amaitzeko, supremazia zuriaren boterearekin amaitzeko, baina aurrera pauso bat eman denero, atzera pauso bat egon da, eta hori etorri zen momentu historiko ezberdinetan, esaterako Gerra Zibilaren ostean esklabutzarekin amaitu zenean, etorri ziren lege segregazionistak hegoaldean, edo ez dakit 60. hamarkadan, Joan den Mendeko 60. hamarkadan Martin Luther King edo Malcolm X eta horrelako eskubide zibilen aldeko liderrek aurrerapausoak eman zituztenean eta legeak lortu zituztenean onartzea Kongresuan, etorri ziren Nixonen urteak eta atzerapausoak, ez? Beraz, hori etengabe gertatzen da. Obama izan da beste adibide bat, Obama lehen presidente beltzaren ostean, Trump bezalako presidente bat etorri zen. Sakonduko dugu elkarrizketan zehar, baina lehenik eta behin baita ere komentatzea, loturarik aldu klase arrakalarekin arrakala arrazista horrek? Bai, neurri handi batean, estatu batuetako desberdintasun sozialak ulertzeko ezinbestekoa delako arrazaren faktorea, ez? Estatu batuetako edozein parametro hartzen baduzu, ekonomiko edo soziala, ez dakit, etxe bizitza esaterako, etxe bizitza politika, espetxe politika, ekonomia bera, edo soldata arrakala. Hori guztia ikusiko duzu beti kolorea tartean dagoela, eta gutxiengoak estatu batuetan beti hor daudela, estatistika horien alde ilunenean, eta hori etengabe gertatzen da estatu batuetan, eta gertatzen nahi zuzen ere, klase kontu bat delako zubiozun bezala, egia da, klase desberdintasunak ikaragarri sakonak direla estatu batuetan,
Estatu Batuak direlako, ez dakit, herrialde kapitalista antonomaziaz, ez, Estatu Batuak munduan, ez? Baino, eta kapitalismoak edo zeinek dakien bezala behar ditu desberdintasun soziala horiek bizirauteko, beraz, klase kontua badago, baina horrezaz gain beste faktore hau arrazarena oso importantea da. Eta historian zehar bada ukatu duenik hori, ezta? Esaten du, bueno, 60. hamarkadan boto eskubidea onartu zenean esaterako amaitu da, ez, arrazakeria. Orain ja klase kontua da. Hori jende askok esan du Estatu Batuetan, baina ikusi dugu eta esperientziaz ikusten da hori, ez? Azken urteotan argi eta garbi Black Lives Matter bezalako mugimenduekin, arrazaren kontuak hor jarraitzen du eta oso bizi gainera, ez? Historian zehar gakoak izan diren edo testu inguruak izan diren gakoak egon dira. Horietako bat izan da Obamaren mandatuaren amaiera eta Trumpen mandatuaren hasiera, ez? Zuk lekukotza zuzena izan duzu, han egon baitzara 5 urtez EITB-ko korrespontsal. Zein ondorio ekarri zuen ala ere, Obamari dagokionean, berak eginiko politikak izan ere simbolikoki pisu handia izan du, lehen presidente beltza izan delako, baina politika liberalak egin zituen. Horrek zenolako arrakalak sakondu zituen? Bai, nik uste dut Obamaren agintaldiak gauza asko aldatu zituela Estatu Batuetan, baina ere berean gauza asko bere horretan gelditu zirela, ez? Batez ere nik uste dut arazo bat egon zela eta izan zen Estatu Batuetako gizarteak eta bereziki ez dakit, hor bide bazterrean, historiako bide bazterrean gelditu ziren gutxien goio guztiek itxaropen handia izan zutela, ez? Obamaren aroa iritsi zenean, 2008an gogoratzen dut Chicagon izan nintzela Obamaren hauteskunde gaua kubritzen hor Grand Parkean, eta hor arnasten zena zen izugarrizko itxaropena, ez, herrialde horretan, ez? Eta bereziki afroamerikarren komunitateari dagokionean. Baina urteak aurrera joan ala, ikusi zen Obamak ez zituela hainbat eta hainbat erreforma egin, ez? Beharrezko diren erreformak ez zituela egin, esaterako justizia sistemarena, edo ez dakit, edo desberdintasun sozial eta sozioekonomikoekin amaitzeko hainbat neurri, ez? Eta itxaropen hori usteltzen joan zen, eta nik uste dut komunitate beltzean sortu zuela hor arrakala bat, edo Obamarekiko mesfidantza bat, hori edo norekin hitz egiten baldin baduzu Estatu Batuetan ikusiko duzu horrela dela, ez? Baina era berean, eta nik uste dut hori izan zela arrakalarik handiena, esan zagun Obamaren arokoa izan zen, herrialde horretako populazio zuri, kontserbadore, kristau, hau da, gehiengo zuri horren parte handi bat alienatu egin zutela bere politikek, ez? Ikusi zutelako Obama, lehen presidente beltza, ez dakit, Amerika, horrela, kontzeptu bezala hartuta, Amerika horren aurkako zerbait bezala, ez? Esaterako oso simboliko izan zen osasun erreforma, ez? Osasun erreforma izan zen oso saiakera epela, zen inondik inora hemen Europan, adibidez daukagun osasun unibertsalaren parekorik, ez? Baina saiakera bat izan zen aurrera pauso bat emateko, eta berehala horrek kortozirkuitu ikaragarri bat sortu zuen gehiengo zuri kontserbadore horrengan, ez? Beraz, nik uste dut hor bi zatiketa sortu zirela, bat Obamari boto eman zioten artean, nolabait ere itxaropen hori itzuelako bete, eta bestetik herrialdea erabat zatitu zuen, eta horren erakusgarri izan zen gerora etorri zen Trump fenomenoa. Hori izan zen, zuzen mugarria edo inflexio puntua, ez da? Trump etxe zurira altzen denean. Bai, Trump iritsi zen etxe zurira ekaitz perfektu baten erdian, ez? Obamaren urte horien amaieran sortu zen Black Lives Matter mugimendua, esaterako, ez? Askok uste dute Trumpen garaian sortutako mugimendu bat dela, eta Obamaren politiken aurkako mugimendu bat izan zen berez, ez? 2012 hor, bere azken agintaldiaren azken urteetan, ez? Trump fenomenoa izan zen langileen edo boto langilearen ondorioz etxe zurira iritsi zen presidente bat, zergatik Europan ere gertatu izan den bezala, izan delako zonalde industrialetan eta pobretutako zonalde askotan sistemaren aurkako haserre bat, amorru bat sortu zen, ez? Kasu horretan, Estatu Batuetan denak kolorea duenez, amorru zuri ere bilakatu zen, ez? Eta ez dakit, Pensilvania edo Michigan edo Ohio bezalako estatu industrializatuetan bere garaian Obamari botoa eman zioten sindikalista askok esaterako
erabateko ez dakit norabide aldaketa egin zuten, eta Trumpi eman zioten botoa, ez? Eta Trumpeko ongi jakin izan zuen baita ere, beldurraren botoa mugiarazten, ez? Eta beldurra, gutxiengo etnikoen aurka, etorkinen aurka, islamaren aurka, hori oso ongi jakin izan zuen Trumpek erabiltzen, ez? Eta beldur hori oso momentu komplikatu batean, oso emaitza honek eman zizkion, horrek ez. Eta nik uste dute naiz eta Trumpek hauteskundeak galdu egin zituen, hori beste kontu bat da, ez? Baina Estatu Batuetako hauteskunde sistemak ere ahalbidetu zuen Trump presidente izatea, ez? Gogoratu, Hillary Clintonek irabazi zituela hauteskunde haiek, boto kopuruan, ez? Baina Trumpek lortu zituen kolegio elektoral deitzenen erakunde horretan ordezkari gehiago. Baina hori beste kontu bada, baina egia da, fenomeno hori hasi zela, eta Trump fenomeno horrek nolabait ere itzal luzea duela gero, mendebalde osoan, ez? Baita hemen ere, Europan, ez? Bai, gero komentatuko dugu baita ere zen nolako ondorioak ekarri dituen trumpismoak, ez bakarrik Europara, baita ere mundu osora, baina Black Lives Matter mugimendua komentatu duzu, gaur egun indartsu dago, ez zango zenezake indartsu dagoela? Bai, nik uste dut beste gauza batean bilakatu dela, ez? Black Lives Matter izan zen bere garaian batez ere gazte beltzen hilketak poliziaren esku hiltzen ziren, urtero hiltzen diren, oraindik ere, milaka eta milaka gazte hoien nolabaiteko erantzuna izan zela, ez? Kaleetan, hein handi batean Black Lives Matter izan zen baita ere, Martin Luther King eta bere belaunaldi horretako eskubide zibilen aldeko borrokalarien nolabait ere jarraipen historikoa, baina izan zen oso momentu zehatzean, ez? Arrazakeria eta poliziaren indarkeriaren aurkako mugimendu berezi bat. Obamaren azken urteetan esan bezala, eta gerora, Trumpen garaian oraindik izan duena, ez? Gaur egun, Black Lives Matter nolabait ere sistemak neurri handi batean integratu egin du, irentsi egin du, ez? Ikusi izan dugu, esaterako, ezakit, oraingo presidentea, Joe Biden, Black Lives Matterren planteamenduekin bat egiten, ez? Eta nolabait ere horrek nik esanen duke Estatu Batuetan beste gauza batean bilakatu dela. Black Lives Matter izan zen momentu historiko batean oso mugimendu importantea, gaur egun nolabait ere mainstream bilakatu den zerbait da, ez? Badirudi, orain Estatu Batuetako demokrazia liberalean onargarri eta ez dakit, presidentearen diskurtsuan ere horrekin bat egiten duen planteamenduak egiten dituela arrazakeria sistemikoaren aurka, eta beste gauza bat da, gero praktikan horrek ze ondorio duen, ez? Eta niri gustatuko litzaitek ikustea, Bidenen gobernuaren aldetik, benetako erreforma sakonak egiten dituela ikustea, ez? Hori oraingoz ez du egin hitz asko egin du Bidenek, eta egia esan oso itxaropengarria da, berak esaten duen hori guztia, ez? Arrazakeria sistemikoarekin amaitzeko garaia dela, baina ez dugu ikusi oraingoz, ez, emaitzarik, ez, ikusi beharko da. Bai, gainera erronka handia du, ez, Trumpen ondoren utzi duen guztia berriro ere berreraikitzeko, gorroto diskurtsoari aurre egiteko. Hori da, erabat zatitua dagoelako, ez, gizartea, Estatu Batuetako gizartea, eta hori Bidenek badaki. Eta Bidenek neurri batean pandemia ere etorri da, pandemiaren erdian harrapatu du Biden, bere politikak, eta nik uste dut berak badekiela lehenik eta behin herrialdea osatu edo sendatu egin behar duela, ez? Eta horretan ari da. Ez dakit, nik uste dut oso zail duela, eta batez ere 4 urteko epe batean iaia ezinezkoa dela, ez? Gatazka historiko batetik datorren egoera hori konpontzea, baina ikusi beharko da. Kapitolioko gertakizuna izan zenetik, badirudi Trump ez dela oso agerian egon, komunikabideetan behintzat, isilpean moduan egon dela esan daiteke, nolabait, baina berriro ere Trump eta bere orbita lerroburutara etorri dira. Steve Bannon alde batetik, ez, Kapitolioko oldarraldi horregatik ez dela auzira aurkeztu, ezta, zen honek ere galdetzera eramaten gaitu, ez, zen olako lotura izan dezakeen Kapitolioko gertakizunekin. Bai, Bannon, dakizun bezala, eskuin muturreko ideologoa da, ez, Trumpi garaipena eman zion kanpaina burua, ez, gerora muturtu egin zen Trumpekin, aurrez horre jarri ziren eta kanporatu egin zuen aholkulari bezala, eta orain ez daukate esan dezagun harreman onena, ez, Bannon eta Trumpek. Baina, Kongresuak uste du Bannon jakinaren gainean zegoela, bazekiela Kapitolioaren oldarraldia zetorrela, horre eskuin muturreko hainbat talderekin harremanetan zegoela,
eta horretarako galdekatu nahi izan zuen kongresuak eta deitu zuen deklaratzera kongresuko batzorde baten aurrean, ez? Bannon ez da etzen agertu deklarazio horretara, esanez, argudiatuz, oraindik justiziak ez duela argitu Trumpek eta bere inguruko jendeak zer nolako immunitatea izan dezaken, eta horrelako trikimailu bat erabili zuten bere abokatuek, baina benetan egin zuena izan zen, delitu bat, ez, kongresu aurrean ez agertu. Eta horregatik orain ikusteko dagoena da, inputatuko duten ala ez, baina Bannon eta bere mugimendu nazional populista, ez dakit nola deitu, ez, bere mugimendu eskuin muturreko horrek zerikusia handia izan du herrialdearen zatiketa horretan, ez? Estatu Batuetan, eta nik esanen duke baita ere Europan ere, gerora Bannonek ona ekarri zuelako, ez, bere ideologia hori eta Europako eskuin muturraren ikonoetako bat delako Bannon, ez? Eta gertakizun horretatik Donald Trump kaleratu zuten sare sozialetatik, baina orain dator aurkezten bere sare sozial propioa, ez? Social Truth, edo egi soziala gainera deitu du horrela, zer dakigu horri buruz? Bai, Trump aspaldi zebilen bere talde mediatikoa sortu nahian, ez? Bere edabide propioa. Eta ez zuen lortu, orain arte bere konpainiak, ez zuelako babesik, Estatu Batuetako enpresa mediatikoen artean. Orain egin duena izan da, erosi du enpresa bat, eta horrekin batera sortu du Trumpen izena daraman enpresa bat. Enpresa horrek nahi duena da, talde mediatiko bat sortu. Eta horren lehenbiziko pausoa izan da zuzen ere, Truth Social edo bere lehenbiziko sare sozial hori sortzea. Zergatik, berak esaten duelako, teknologiako buru mundua kontrolatzen duten enpresa handi horiek, Facebook, Google, Twitter eta horrek bizkarra eman diola, eta ez hori bakarrik, kanporatu duela bera sare sozialetatik, baina bere jarraitzaileak umezurtz utzi dituela. Eta horren berak nahi duena da orain, bere sare propioa sortu, eta hor, hainbat ekimen iragarri ditu, podcastak batetik, eta ikusi beharko da horrek baterainoko eragina duen, ez? Nik uste dut argi dagoena da Trumpek itzuli nahi duela. Itzuli nahi duela politikara, auskalo, aurkeztuko duen bere burua, 2024ko hauteskundetara, izan ere aurretik beste zita importante bat dagoelako, urte bete barru, hauteskunde legislatiboak eginen dira, Estatu Batuetan, eta nik uste dut oraintxe bertan horri begira dagoela Trump, ez? Estatu Batuetan kongresua eta senatua osatzeko oso politika gertukoa delako, Estatu Batuetako politika oso gertukoa da, ez hautagaiak herritarrengandik oso gertu daude, eta oraintxe bertan Trumpek nahi duena da alderdi errepublikanoko hautagai guztiak izan daitezela trumpistak, ez? Eta badirudi horretan ari dela eta lortzen ari dela, ez? Auskalo, ez dakit ikusiko dugu lortzen dituen bere helburuak. Bere sare sozial berri hori, baina ziur asko esan duzun bezala propagandarako erabiliko du, bere mezua berriro ere biderkatzeko, eta berriro ere agian boterea hartzeko hori badirudi dela bere nahia. Hala ere, esan dugu lehenago, trumpismoa ez dela soilik Amerikatako Estatu Batuetara mugatzen, ez? Azken finean muga guztiak gainditu dituela, Europan ikusten ari garea horren hori hartzuna, horixe ez, mezu supremazistak, violentziaren edo indarkeriaren normalizazioa baita ere, provokazioa, ez? Provokazioaren politika egiteko modu hori, nola ikusten duzuzuk egoera, eskuin muturra arazo global bihurtzen ari da? Bai, nik uste dut arazo globala dela, ez? Behintzat mendebaldean, mendebaldeko herrialde nagusietan, Trumpen mugimenduaren oso antzeko mugimenduak daude, eta gainera, kasu batzuetan, boteretik oso gertu, ez? Europan, ez dakit, Alemaniako eskuin muturreko taldea, edo Espainian Vox esaterako, ez? Eta Frantzian ere orain berriz ere aktibatzen ari da, eskuin muturra, ez? Zer esanik ez, Brasil eta beste herrialde batzuetan, Hego Amerikan ere badira herrialde batzuk, eta ikusten ari da, ez, eskuin muturrak hartu duen boterea eta indarra, ez. Bai, nik uste dut, fenomeno global baten aurrean gaudela, eta nolabait ere, garai hau definitzen duen mugimendu bat dela, ez. Azkenean, mugimendu migratorioei erantzuten dien beldur baten erabilera politikoa, ez, egiten duelako, eta horrek emaitza oso onak ematen ditu hauteskundeetan, eta hori argi dago, ez? Mundu mailako krisi testuinguru baten kokatu behar dela diskurtsoan gorakada, ez? Nolabait, gako direla eta jendeari heltzen
entzen direla jendera. Hori horrela da, ez? Eta ikusi izan dugu, ez? Bai, Frantzian bere garaian nigo gogoratzen dut, ez? Fronte Nazionalak garaipen handienak lortu zituenean, Chiracen garaian, garai hartan iritsi ziren, ez? Hauteskundeen bigarren errondara, garai hartan ikusten zen Le Penek lortu zituen emaitzarik onenak zirela tradizionalki ezkerraren gotorleku ziren lekuetan, ez? Eta hori gertatu izan da gerora, Voxekin Espainian eta edo Alemanian, esaterako ekialdean, Alemaniarentzat alternatiba ditzen den AFD alderdiarekin, ez? Eta hori Trumpek ere bazekien eta Trumpek lortu zuen Estatu Batuetan lehen esan dugun bezala, ez? Beraz, bai, fenomeno hori hor dago eta indarra hartzen ari da gainera eta iruditzen zait, horrentxe bertan Europan daukagun mehatxu nagusietako bat dela. Ez soilik alderdi neofasista edo eskuinmuturreko hoiengatik, baizik eta horrek eskuin osoari eragiten diolako, eta ez eskuinari, nik uste esan duke politika osoari eragiten diolako, ez, agenda neurri handi batean markatu egiten duelako, ez. Eta hori Europan egunero ikusten dugu. Eta horrek ondorio zuzenak ditu gero baita ere herritarren bizitzengan. Le Pen aipatu duzu, Frantziako hauteskundeak hortxe bueltan dira, apirilean izango baitira, eta azken hauteskunde badatuen arabera, edota galdetegien arabera, badirudi Erik Zemmour, ultraeskuindarra, Le Penen aurretik ere egongo litzatekela. Zer aurre ikusten duzuzuk, non ikusten duzu gora? Nik uste, oraindik agian goiz dela, ez, apirilean, datorren urteko apirilean dira hauteskunde presidenzialak Frantzian, baina egia da oso kezkagarria dela hori, ez? Erik Zemmour bezalako polemista deitzen dute, azkenan kazetari bat da. Kazetaritzaren alde ilunenetik datorren kazetari bat, ez? Tertulien mundu horretatik eta bat. Baina oso kezkagarria da. Honetxe bertan, Macronen ostean, bigarren indarra izatea, inkesten arabera, eta hori hauteskundetara eraman da gaur-gaurkoz, esan nahiko luke, Macronekin batera pasako litzatekela bigarren errondara, Frantzian 2 erronda egiten direla, 2 hautagai bakarrik pasatzen direla bigarrenera, eta beraz horrek esan nahiko luke batetik Le Pen bertan bere utziko lukela bere hautagaitza, baina aukera handiak izan den lituzkela horrelako mugimendu, ez dakit, eskuinmuturreko populista, islamofobo eta immigrazioaren aurkako tipo batek, ez? Eta kezkagarria da, eta nik uste dut erakusten duela baita ere, Frantzian gertatzen ari dela, beste fenomeno hori. Frantzian tradizionalki Fronte Nazionalak, edo elkarreteratze nazional deitzen dioten alderdi horrek bete izan du, ez, espazio soziologiko hori, eskuin muturrarena, baina orain beste mugimendu batzuk ere ari dira indarra hartzen, ez. Eta ez modu da, esan duke trampista, ez, euneko eunean, ez, bere, ez dakit, politikoki zuzena den guztiaren aurkako diskurtso oso inteligente horrekin, ez, oso, ez dakit nola esan, zorrotz horrekin, ez, jende asko erakartzen du, eta bai oso kezkagarria da hori. Testuinguru horrek ere egin du agian Macronek berak bere diskurtsoa gogortzea azken urteetan, ikusiz lehiaktuko dela aurrez aurre eskuin muturrarekin? Bai, nik uste dut eskuin muturraren eraginetako bat hori dela, ez? Agenda markatzen duela eta hori argi eta garbi ikusi da Frantzian, ez? Frantzian eta beste hainbat lekutan, ez? Horretzen dut esaterako orain Merkelen agurraren aurrean gauden honetan, ez? Merkelek garesti ordaindu zuela, ez? Errefuxiatu jateak irekitzea eta gerora aldatu behar izan zituela bere politikak. Horrek azkenean eragina du, ez? Populismoak azkenean jendea erakartzen duelako eta batez ere baduelako ahalmen hori, nolabait ere hainbat gai mahai gainean jartzearenak eta jende guztiak ulertu ditzakeen gauzak esaten dituelako, ez? Eta batzutan oso gauza arriskutsuak dira horiek, ez? Testuinguru horretan kokatu dezakegu agian baita ere Ipar eta Hego Euskal Herriko muga irtsita jarraitzea apirileran amaiera arte. Bai, horrek baditu beste faktore batzuk, ez, baina egia da, bai, kasu horretan, hor hainbat aitzaki jarri dituztela, ez, muga itxita mantentzeko, eta bai, nik uste populismo ere atzean badagoela, ez, horren atzean, bai. Azken finean, migrazioaren aurkako diskurtsoak gailentzen ari dira, separatismoa, ez, da Macronek beti ere ahotan duen hitz hori, dena den garaizaiak mundu mailan daudenak gaur egun, ez da, hainbat arrakala agerikoak egiten ari dira, sakontzen ari direnak, nola ikusten duzu egoera, zaila da, badakit horixe egitea, testuinguru orokor bat, ez,
Baina testu inguru guzti honetan, testu inguru soziopolitiko honetan, hitz egin dugun guztiaz, baikorra ala eskorra zara, datozen urtera begira. Ez dakit, iruditzen zait, baikortasunerako arrazoiak badaudela, eta ez dakit. Eta estatu batuetara itzuliz, alderdi demokratak izan duen bilakaera hori, neurri honde batean izan da, mugimendu sozialak bultzatu delako, Black Lives Matter mugimenduak, mugimendu feministak, ikaragarrizko indar hartu estatu batuetan, baita Europan ere. Iruditzen zait, itxaropenerako arrazoiak badaudela, baina egia da, mehatxu handiak daudela baita ere, garai honetan, krisi ekonomiko baten ostean, pandemia baten ostean, daukagun 20. hamarkada hau, badagoelako kezkaz beteta, etorkizunari begira, baina ez nintzateke ezkor izanen, iruditzen zait badaudela arrazoiak ere baikor izateko neurri batean, eta gainera beharrezkoa da hori, ez? Eta azpimarratzea baita ere, testu inguru hauetan, eta fake newsak hain egunerokotasunean sakonduta dauden honetan, kazetaritzaren lan hazin beharrezkoa den, eta informatuta egotea den beharra, ez? Dudari, eta hori beste gai bat da, eta hortaz beste ordu bete egon gintezke izketan, baina iruditzen zait, gure ardura ere badela, eta ez dugula, iruditzen zait, kazetaritzak ez duela adibiderik onena eman ere, ez? Iruditzen zait, kazetaritza, eta horrein hasierako gaira itzuliz, ez? Lehen zaten genuen, kronika periodistiko batek, errekonozimendua lortzea, eta horrek arrotasun puntu bat ematen didala, eta iruditzen zait, benetan bultzatu behar dugun kazetaritza mota hori dela, ez? Kazetaritza itzuli behar dela bere oinarrira, ez? Eta da historiak kontatu bere testu inguruan, ahotsa eman benetan egira hurbiltzen gaituzten lekukotasunei, eta azkenean edabide bat ez dela inorena, izan behar duela egiaren zerbitzura dagoen zerbait, eta gaur egun zoritxarrez, iruditzen zait, edabide asko ez daudela bide horretan, eta badaudela adibide asko, eta hor dago, Erik Zemmour bezalako pertsonai bat, azkenean edabideetatik, kazetaritzatik datorrena, eta azkenean bere helburua zatiketa eta gorrotoa zabaltzea dena, eta hori zoritxarrez asko gertatzen ari da. Baina, horregatik aldarrikatzen dut ez kazetaritzaren papera, eta ezinbestekoa da, nik uste dut, bestela, ez dakit, ilunpetan egongo ginateke ez. Mikel Reparaz, eskerrik asko Hamaika Telebistarentzako tarte bat hartzegatik. Bai, zuri. Eta tarte bat eta jarraian itzuliko gara solasaldiarekin, orain arte. BBK Kuna zentroa inauguratu du Bilbon BBKak. Garapen jasangarrirako helburuen etxea deitu diote guneari. Hain zuzen, Nazio Batuen erakundeak ezarritako 17 helburu horiek betetzeko eragile aktibo izateko jaio den zentroa. Horretarako enpresekin, unibertsitateekin, herritarrekin eta erakundeekin elkarlanean arituko da gunea. Gizarteak aurrera egin dezan dituen erronkei helduz. BBK Kuna garapen jasangarrirako helburuen etxea da, eta zer nahi dugu berton egin gaur irekitzen dugun leku honetan, gizarteko eragile guztiekin nahi dugu lan egin, gure gizarteak dituen erronkei erantzunak edo konponbideak topatzeko. Gunearen inaugurazioan islatu dute eragile ezberdinen arteko elkarlan hori. Ekitaldian izan dira instituzio guztietako ordezkariak, eta baita gizarteko hainbat arlotako erakundeen ordezkariak ere. Helburu bikoitza izango duguneak Eider Inuntziaga zuzendariak iragarri duenez. Alde batetik 2030 agendan jasotako erronketan eragitea, eta bestetik, herritarrengan zabaltzea garapen jasangarrirako helburuen hiztegia. Gure asmoa da, aldan heinean eta paltasun osoz, apurtzuen lagundu 2030 agenda, bai Bilbon, bai Bizkaian, bai Euskadin eta zergatik ez mundu mailan laguntza apurtzuet lortzeko. Guk nahi duguna egin, alde batetik da proiektuen bidez eragin positibo bat euki, 2030 agendan, eta bestalde ikusarazi nahi dugu eta jendeari gerturatu nahi diogu hizkuntza hau, garapen jasangarrirako helburuen hizkuntza hau. Horretarako proiektu zehatzak bideratuko ditu BBK Kunak eragileekin batera. Halaber, herritarrenganako eskaintza eta herritarrek garatutakoa ere jasoko du guneak. Zentzu horretan zentroaren aholku kontseilua osatu dute. Bilbo Zaharra, San Francisco eta Atxuri auzoetako 21 bizilagunek osatuta. Talde horren egitekoa gunearen eta auzoen arteko loturak ezartzea izango da.
eta baita jarduera proposamenak aurkeztea ere. Bai, egingo ditugu, lan desberdinak, proiektu desberdinak, alde batetik, erakundeekin, enpresekin, gobernuz kanpoko erakundeekin proiektuak jarriko ditugu martxan, deialdiak egongo dira, eta bar, bestalde hiritarren partaidetza sustatu nahi dugu, eta hori lortzeko beste motatako proiektu batzuk landu ditugu, eta aterako ditugu, aholku kontseilua, adibidez, auzokoa, ikaskuntza komunitateak, eta bestalde formakuntza ere sustatuko dugu. Urriaren 25ean egin dute inaugurazio ekitaldia, baina aste osorako egitaraua ezarria du dagoeneko BBK-kunak. Astelenetik bertatik hasita Bastida erakusketa egongo da ikusgai zentroaren kai-solairuan. Halaber, 26tik 29ra, garapen jasangarrirako helburuak ardatzi izango dituen hitzaldi sorta ere eskainiko duguneak eta asteburuan hilaren 29tik 31ra doako programazio zabala eskainiko dutean. Musika, performantzak eta zirku ikuskizunak bilduta besteak beste. Egunero legez, solasaldiari tartea irekiko diogu, horretarako gaurko gonbidatuak dira Maialen Ferreira, eguerdion. Kaixo, eguerdion. Eta Carmen Holanda, eguerdion. Eguerdion, bai. Gaur magazinean bertan izan dugu Euskal Eskola Publikoa Zarro plataformako kide bat, azaroaren 6irako aurreikusi duten mobilizazio horri buruz hitz egiten, izan ere hezkuntzaren gaia pilpilean dagoen gaia da, gurean behintzat azkenaldian, EAEko hezkuntza legea mahai gainean dagoen honetan. Entzungo ditugu lehenik eta behin kide honen hitzak eta jarraian ekingo diogu solasaldiari. Hor ikusten da, goian publikoan egon den bilakaera, hizkuntza eredua kontuan, hori dira isek bajuko ikasleak, publikoan eta itunpekoan. Argazki hau oso esanguratsua da. Gure lurralde honek segregazioa dakar. Gure lurraldea da Europan eta Espainiar estatuan segregatzailenetariko bat. Hortxe hitzak eta segregazioa da behin eta berriro erabiltzen den hitza, bada erronka segregazioarekin amaitzea, baina zerk sortzen du segregazio hori ez, eta nola irauli daiteke egoera, horixe da erronketako bat eta galdera nagusienetako bat. Nola ikusten duzu zuek egoera? Plataforma gaur adierazi duenez, sistema duela klasista eta rasista dela salatu dute, eta gainera eskola publikoen kaltean jokatzen dauela. Sare pribatuko ikastetxe kuota ekonomikoak eta erlijioa eta beste irizpide batzuk erabiltzen dituzte, eta horrek egoera ekonomiko larrian dauzen familiak eta halako ikasleak baztertzen dute. Orduan, hori da salatzen dutena, eurek nahi dutena da eskola publikoa administrazioaren lehentasuna izatea, eta hizkuntza pribatu edo itunari hori muga batzuk jartzia, ez? Sare sozialetan piztu da baita ere eztabaida, ez da gizartean ematen diren eztabaida guztiak sare sozialetan ere isla dutelako, baina segregazioaren muinean edota itunpekoei buruz hitz egiten denean ikastorak jarri dira eztabaidaren erdialdean, eta ez dakit nola ikusten duzuen horixe bada ikuspegi okerra ala ikuspegi egokia, ez? Begira, nik 43 urte eman ditut hezkuntzan, beraz, esan daiteke ezagutzen dudala arloa, egonez ikastoletan, egonez irakaskuntza publikoan unibertsitatean. Eta lehenengo harritzen nauena da Euskal Eskola Publikoaz Arro plataforma horren izenean arro jartzea, nik uste hori dela lehenengo arazoa, gauza konkretuan aztertu behar dira. Tamalez Euskal Herrian behar dugu, baina ez daukagu Euskal Eskola Publikorik, hori da lehenengo arazoa. Hau da, zergatik dio da hau? Bueno, naizta esaten den transferentzia onzela eta ahalmen guztia hemengo gobernuaren esku dagoela eta hori ez da horrela. 2006an estatuak hezkuntzaren lege organiko atera zuen, da lege organiko horrek gorde egiten du, erreserbatu egiten du Espainiako gobernuarentzat hezkuntza sistema orokorraren ordenamendua. Eta ordenamendua esan nahi dudanean, eskola publikoen ordenamendua, beraz,
Eta hori batetik eta bestetik programazio orokorretik oinarria. Ez da beraz, ez kurrikulunik, ez ordenamendurik ez daukagu gure esku. Orduan, Euskal eskola publikoaz arronik nahiko nuke arro egon, ni eskola publikoaren aldekoa naiz, baina honekin enago arro, ze uste dut Espainiar eskola dela, edota Frantziar eskola nagusiki. Ez da hori azteko, ez? Bigarren, ni jarraitu dut, eztabaida hau, ze oso inplikatua nago, eta egon naiz beti hezkuntza arazoetan, eta gehiago dira arazoak, egia esan, irtenbidea paino momentu honetan, egia da. Eta uste dut, debate faltsu bat antolatzen dela, batez ere, eskola publikoa deitzen den plataforma horren aldetik eta debate faltsu bat dago. Esteilaseko jendeari nik entzun diota, sentitzen dut, zen garai batean Esteilaseko sindikalista nintzen, baina entzun diot akusazio harrigarriak egiten. Esaten ikastolak eredu pribatuak aldarrikatzen dituztela eta klasismoa parkatu. Ikastola sortu ziren moduan, helburu batzurekin, eta noski, espadira doanekoa da ezin dutelako doanekoak izan. Baina ikastolek egiten dutena da bermatu, edo hori nahi dute behintzat, bermatu kurrikulum propioa. Eta gero Euskararen edapena, ez da, eskola publikoak bermatzen ez duena. Noski, segregazioa oso kaltegarria da, baina eskola publiko deitzen den honen segregatu egiten du. Nik etxe aurrean dauzkat, ikusten dut, zer den segregazioa, esate baterako etorkinen seme-alaben gainean. Ez da, 1,5 dira gaur egun Hego Euskal Herrian etorkinak direnak edo etorkinen seme-alaba txikiak, ez da. Hoiek ez dira integratzen. Zergatik ez dira integratzen, ez dagolako integrazio plan bat. Nik uste segregazio horik ez dugu behar, baina behar duguna da integrazioa. Hau da, Euskal Herrian integratu. Eskola honek ez du Euskal Herrian integratzen. Ez du Euskara irakasten, ez du edatzen. Erabat, ondorio antidemokratikoa ditu eskolatuen artean. Orduan, debatea badago, baina debatea bere termino realetan planteatu behar dugu. Nik uste dut behar dugula eskola publiko bat, noski, behar dugu, egunean finantziatua eta beraz doanekoa ikasleentzako, baina eskola publiko horrek izan behar ditu helburu batzuk. Da helburu nagusia izan behar da, ona eskolara datozen guztiak, eskola publikara doazen guztiak integratuak izatea Euskal Herriko kulturan eta Euskal Herriko hizkuntzan. Eskola honek ez du egiten, eta kulpa ez da hain zuzen ere ikastolena, hori argi dago. Orduan, azgaitezen gauza bere benetako dimensioan jartzen. Nik uste debate faltsuak elikatzen ari direla eta helburuak ez dira argitzen. Baina, zuk nola ikusten duzu eztabaida ikastoletan zentratzen denean, baita ere jakinda, itunduen artean erlijiosoak euneko gehiengoa direnean, euneko 80, ikastola gutxiengoa, eta baita ere Carmelok esan duen horren guztiarekin, Euskara bermatzeko zerbitzu ematen dutela, Euskalduntze prozesuan, kurrikulum propioa bultzatzeko, nola ikusten duzu zuk egoera? Bai, nik uste dut, eztabaida ematen dauela dela ikastola eta eskola publikoen artean, euren arteko lehia. Eta bitartean ikastetxe erlijiosoak, hori izuk esan duzu moduan, itunduen euneko 80 dala, eurak lasai da, euren negozioak egiten, eurentzako hezkuntza negozio bat da. Haiek dira gehien segregatzen dutenak, gainera ez dute euskalduntzen, eta desberdintatsunak ondikon bermatzen dituzte, ez? Orduan, nire ustez hor dago koska, zergatik mantentzen ditugu alako eta gainera diru publikoak ematen ditugu alako ikastetxeei, ez dut ulertzen. Nire ustez hor dago problema. Ikastolek, nik ikasi nagoen ikastola baten, gero eskola publiko batera joan nintzen, egisa da, ezberdintasuna dauela, ni euskeraz ikasi nagoen ikastola baten, eta hori Holanda. Eta igual administrazioak aldau gehiago, ez dakit impulsau ero lagundu, benetan euskalduntzera, benetan euskara hitz egiteko eskola publikoetan, ze egisa da maila sozioekonomiko eta kultural baxuko ikasleen gehiengoak eskola publikoetan daude. Orduan, eurek euskara ikasteko eta bai, ez dakit sustatzeko oso garrantzitsua da diru laguntza jasotzia.
Honen arira, Euskal Autonomia Erkidegorako Euskal Hezkuntza Legea tramitatzen edo adosten ari dira alderdi politikoen artean, eta hori da muinetako bat, ezta? Itunpekoen eta publikotasunaren arteko dikotomia hori nolabait haustea, hori izan daiteke bidea? Hori baino gehiago izan behar da bidea. Begira, hemen arazo oso larri bat dagoen lege proiektuak ez du aipatu ere egiten hori kurrikulumarena da, ezta? Nik esperientzia eduki dut zuzenean, unibertsitatean, ikastoletan da unibertsitatean, eta gerora ere ikasleen gainean egoten eizelako eta interesatu egiten eizelako. Nik ikusi dut hemen kurrikulumek, hau da, hezkuntza maila guztietan Euskal Herrian egundoko gabeziak eta egundoko zuloak dituztela. Nik ziurtatzen dizut ikasle batek, batxillerrekoak esate baterako, polito jakingo duela Euskal esan dute Espainiako geografiaz, non dagoen Errioxa, non dagoen Aragoi, gutxi jakingo dute aterratzen non dagoen, esate baterako, claro. Askotxo jakingo dute edo bentsat, esango dute, Kriston Tabarra eman ziguten Ortegai Gazetekin. Zematek ezagutzen dute Jose Azurmendi. Bueno, hor daude gabezia ikaragarriak. Hau da, hezkuntza sisteman kurrikuluna ezinbestekoa da. Ikusi dugu lege organiko baten bidez, estatuak erreserbatu egiten duela kurrikuluna beregintzat, porcentaia importante batean, eta antolamendu orokorra. Gau, nik uste, ze Euskal Eskola Publikoa egongo nintzateke ni arro, eskola, instituto eta universidade. Batetik Euskara bermatzen duenaz, da, orain arte ez dute hori egiten. Ardura norena da, batez ere gobernuena, Madrileko eta Jaurlaritzako edo Iruñako edo eta gobernuena, noski. Baina bigarren kurrikuluna Euskal Herrian zentratzen duena. Mundu mailako ikasketa, mundu mailako zientzia, baina Euskal Herria ezagutu, Euskal Herria ondo aztertu eta ikasleek ez izatea zalantzarik Euskal Herrian daudela. Eta Euskal Nazioa daukatela hemen da hori bizi dutela. Orduan, arazoa segregazioa ez, arazoa da integrazioa. Hau da, erabat antidemokratikoa da ona kanpotik etorritzen diren etorkinen seme-alabak ezin integratzea, ez ematea biderik integratzeko Euskal Herrian, eta bertoko ikasleek ere ez prestatzea Euskal Herrian integratzeko. Beraz, harrokeria gutxiago eta benetan zentratu dezagun debatea zentratu behar den tokian. Zuk ez duzu ikusten ez da ere eskola publikoaren aldetik horrelako gaiei heldu nahi izatea, segregazioan gelditzen direla nolabait katramilatuta eta beste gai horiei ez dietela gehiegizko garrantziarik ematen? Bintzat gaur lan adierazi dute, ez? Eskola publikoaren erronkei buruz ez dute ez esan. Nire ustez, bermatu behar da euskera, baina bai eurek ikusi behar dute zelako moduan ero zelako sisteman ari diren lana egiten, ez? Eta hori bai, uste dut, autokritika bat egin behar dutela eta konturatu behar diela karentzia ero falta batzuk dituztela, ez? Eta hori oso importantia da aurre ikustea eta ez errepikatzea benetazko eskola publiko bat lortu alizateko Euskal Herrian. Integrazioa hori da bai erronka handia. Bai, iz batean esateko da ondo esan du Maialenek autokritikarena. Begira, eskola hemen deserrotuta dago. Eta Euskal Eskola Publikoa deitzen direna daude deserrotuta. Da, hezkuntza sistema osoa dago deserrotuta. Eta horrek, arazo larria planteatzen dizkigu. Hau da, laster ez dugu jakingo Euskal Herrian bizi garen, Espainian edota Frantzian bizi garen. Da hori onartezina da. Integrazioa behar da. Noski, segregazioekin amaitu behar da, baina integratuz. Eta nik ez dut gehiago entzun nahi ikastola pribatua direnik. Ze AEK pribatua da? Udako Euskal Unibertsitatea pribatua da? Zer da pribatua? Hau da, claro, Espainiaren menpe kokatzen ez dena pribatua da? Zertan gabiltza? Nik uste dut akatz larria dela horrela planteatzea gauzak.
Hemen utziko dugu hezkuntzari dagokion solasaldia, ziur luzerako jarraituko dugula honen inguruan hitz egiten egun gehiagotan, baina inklusioa aipatu dugu, migratzaileak aipatu ditugu eta migratzaileekin lotuta ona etorri aurretik lehen pausua da heltzea, ez? Eta batzutan ze zaila den bide zailetik trabekin, mafiekin tartean ona heltzeko bide hori, ez? Ikusi dugu aste honetan zehar nola egon den Aitamari ontzia, erreskate ontzi hori, 105 migratzaile erreskatatuta, baina nora ezean, ez, non lehorreratu ezinik, eta azkenean, Italian, Sizilian baimena eman diete lehorreratzeko, baina honek ere berriro ere, ez da lehen aldia, honelakoak gertatzen direla, adierazten du, ez, zenolako, ez dakit nola ikusten duzuen zuek, balio gitxi duten bizitza hauek, ez, nora ezean itxaroten nor kartatu eta noren erantzukizuna izan beharko luke, eta estatuak beraien erantzukizunak alde batera utziz, ez? Migratzaileekin egiten ari dana ez da normala. Milaka hil dira dagoeneko itxasoetan, eta nire ustez 30 urtero 40 urte barru gauza hauei buruz hitz egiterakoan barrituko gara eta esango dugu ez zelan onartu dezakegu halako gauzak, ez? Eta gainera, bai, Italian pasatzen da, baina hemen bertan bai pasatzen da, ez? Ez dakit azkenengo hilabetetan 2 pertsona hil dira bidasoa errekan, Frantziara sartu nahian, igerian, orduan, hori gure aurpegin aurrean gertatzen da, eta instituzioek udalek ez dut ez egiten, orduan, bazuk esan duzun moduan, erantzukizuna zeinena da, ez? Zeinek paga oin behar dau halako gauzak, halako pertsonen bizitzak. Bai, nik uste, Europa honetan eta gaur eguneko munduan dugun arazorik larrienetako bata arrazakeriarena da. Egundoko arazo larria planteatzen ari da, eta Europan nik uste lehen mailako arazo bat daukagula horren ondorioz eta etorkinen aurrean daukagun jarrera oso desegokia medio, ezta. Zuk aipatu duzu Aitamari, eskerrak Aitamarik, egundoko lana egiten du eta benetan txalotzeko eta laguntzekoa da, nik aldudan guztia laguntzen ditut, ezagutzen ditut, aspalditik, eta uste dut, euskaldun guztion hori bai dela arrotasunerako motibo bat, ezta? Baina, klaro, egiten duten lana txikitsua da, azken finean. Ehundaka batzuk salbatu eta ikusten dugu ze arazoa dituzten salbatzeko gainera, ezta? Oraingoan lortu dute Sicilia, Maltak bide guztiak itxi ondoren, nik uste Europak bide guztiak itxi ondoren, ia opari bezala utzi dute hor Sizilian desembarko egiten, azken orduan, eta, negargarria da nik uste dute egoera hori, baina tartean gertatu da Kanaritara ere ari direla llegatzen, beste hundaka batzuk, eta gero justu Italian hasi da orain epaiketa Salvini fascistaren kontra, ezta? Salvini fascista gobernuan zegoenean, da barne ministroa zenean, Open Arms, hau ere oso ezaguna, laguntza ematen, Open Arms zigortu zuen, da bertan zijoazen, eundigorako 150 piku, ez da, 157 uste dut. Etorkinak gorria pasa zituzten Salvini honen politikaren ondorioz, eskuin muturraren politikaren ondorioz, ez da, Europa guztian edatzen ari den eskuin muturra bide batez esan da. Eta gero, ondo esan duzu, ez da, bidasoan bertan edota trenak harrapatuta hil diren etorkinak. Nik uste horrek markatzen duela guk geu daukagun gaixotasun larri bat, Europa honek eta Europa honetako biztanleo daukagun gaixotasun larria. Ari gara delegatzen gobernarietan, da gobernariek inolako eskrupulorik gabe negoziatzen dute edo Turkiarekin, edo Marokorekin, edo gobernurik erreazionarioekin, negoziatzen dute diru laguntza baten truke, etorkinen, milaka eta milioika etorkinen bizimodua. Baina eske lehenago, doblemente larria da, lehenago Libian, Sirian eta toki horietan gerrak guk geu hau da, ez guk, baina gure gobernuek eta Europar Batasunak eta estatu batuek provokatu dituzte, ez da, gerra imperialista dira, ordan, egoera da benetan ikaragarri larria.
eta asko eginda ere Aita Marik egiten duena edo Open Arsek egiten duena da txikikeria bat arazoaren dimensioa ikusita. Hor nik uste lortu behar dugula, nola edo hala lortu behar dugula aldatzea errotik Europa daraman politika etorkinekin beharrezkoa da. Baina oso zaila dirudi, duela gutxi izan dugu hemen Mikel Reparaz kazetaria, EAEBko egoera aztertzen ez da, trampismoa, zenolako diskurtso gorrotoa edatzen ari den, mundu osoan zehar, emigratzaileen aurkako diskurtso hori, Europan gorakada izaten ari duena baita ere, eta, bueno, Europak ezartzen ari dituen migrazio politiken aurrean, badirudi, dagoen irtenbide bakarra dela elkartasuna. Bai, elkartasuna eta horri buruz nire ustez aipatzekoa da, adibidez, Irungo Harrera Sarreraren lana, eurek inungo laguntzarik gabe, etortzen diezen migratzaile, Irunera heltzen diezen migratzaileei, jana, ura, informazioa ematen diete, medikura joan behar badira laguntzen die, baina gero zer gertatzen da, ez? Errekurtso baten sartzen dira 3 egun eta jazta eta kanpora eta kale gorrian geratzen dira. Orduan, itxason jentia abandonatzea oso txarto dau eta ezin da onartu, baina besta ezin da onartu hemen gure Euskal Herriko kaleetan hainbat pertsona etxe eta janari gabe ustea, ez? Eta gure aurpegin aurrean gertatzen da hau, eta inork ez dau ez esaten, eta inork ez dau ez onartzen, eta nire ustez ez da bidezkoa. Bai, hainbat erpin ditu gai honek, ez da, lehenik eta behin jatorrizko herrialdetatik ez joateko baldintzak sortzea, gerrak ekiditea eta egin daiteken guztia, gero bide seguruak bermatzea baita ere migratzaile hauentzako, ez egoteko nora ezean itsasoan eta hiltzea bermatuta azken finean, eta gero heltzen direnean herrialdetara ere, politika eraginkorrak egitea, ez? Eta kale gorrian ez egoteko politikak egitea azken finean, ze bai, heltzen dira, bidai luze baten ondoren, hainbat trauma igarota baita ere, esan daiteke, ez da mafiak tarteko badira, eta heltzerakoan zer? Ez da, espero ez zutena. Beste gauza bat kontatzen diete aiei baita ere. Bai, mafiak aipatu dituzu, baina nik ez dakidana da mafia horiek sustraian non dituzten, ez da? Eta zeri deitzen diogun mafia, begira. 5 urte bete dira orain, Endiai izeneko senegaldar bat, nik esango nuke erail egin zutela Iruñan. Ze espada hori argitzen pentsatu behar dugu hori zebera, eta nola? Polizia Espainiarrak atxilotu egin zuen Iruñan bizi zen, gazte hau, senegalekoa. Ikusi zen atxiloketa momentuan inok ez daki zergatik atxilotu zuten, ikusi zen oso tratu bortitza eman ziotela, da handik ordu gutxitara, esan zuten hil egin zela komisaldegian, ez da? Eta artxibatu egin zen, lotzari gabe epaitegiek artxibatu egin zuten kasua. Bueno, nik uste dut, halako arrazakeria violentoa gainera, mafiak, begira, polizian bertan aurkitzen bada eta epaileek babesten badute zuk esango diazu zer egiten ari garen. Nik uste dut, sustrai sakonak eta oso kezkagarria dituen fenomenoa dela arrazakeria. Hemen eskandalo bat montatu zen Estatu Batuetan, polizia batek hil zuenean, beltz bat, denok ikusi genuelako bideo baten bidez, hau esen bideoan ikusi, baina kasurako efektua berbera da. Da nik uste sakonean dagoen arazoa oso larria da. Arrazakeria eta eskuin muturraren filosofia hori sakon sartuta dago gure gizartean, da nik uste horren kontra sendo borrokatu behar garela. Eta zein diretara, uste duzu dela eraginkorrena, diskurtso hauei aurre egiteko, arrazakeria azken finean deusestatzeko, eta alde batera usteko behin betiko barkatu. Elkartasuna eta informazioa. Eurek ez duten nahi ona etortzia. Euren herrialdetan ondo bizitzen die, baina gerrak daz, baina pobrezia dau, orduan, eurek ona etortzen die, lana bilatzera, euren bizitza egoera on baten bizitzeko, ez? Orduan, guk ez dugu pentsatu bihar eskumak esaten dago moduan ez, gure lanak entzen dutela edo violentoak diela, eta poliziak hainbat, zuk esan dozu moduan, hainbat kasu jipoitzen dute, oso super txarto tratatzen dute, eta ez bakarrik poliziak, egunkariek eta telebista bai, alako diskurtsoak
bidaltzen dute eta jendiak gauza horrek sinesten dute. Orduan, nire ustez informazioarekin, euren historioa eurei ezagutu behar ditugu, eurei entzun, sobre todo, eta informazioarekin saiatu halako gauzak ez pasatzia, ez dakit. Claro, oso pentsazazu, diozu diskursoa, pentsazazu ez da, batez ere jende beltzak ez da, atera behar izan badu mundu mailan konsigna bat eta zabaldu Black Lives Matter, hau da, beltzen bizitzak balio du. Osea, hori esan behar badute, ze egoeratan gauden, hau da, bai estatu behar da beltzen bizitzak ere balio duela, ez da? Orduan, nik uste dut, diskurso mailaia agortu dala bidea disparateraino ailegatu behar gara nunbait oinarrizko diskursoak berriro presente daudenean. Ez da jakina, beltzen bizitza eta edozein koloretako pertsonen bizitza balio duela eta balio behar duela berdin gainera. Zer egin behar da? Diskursoarekin ikusten denez ez da nahikoa, nik uste dut mobilizazioa behar da, aktibazioa. Halako zerbait gertatzen denean jenteak esan behar du, bueno, onaino heldu gara eta salatu behar du kalean eta errudunak zigorrarazi egin behar dira. Poliziak izan edo epaileak izan edo dena delakoa, baina nik uste dut, eta hau elikatzen duen jentea, gutxienez legez kanpo utzi behar da. Nik ez dut onartzen inola ere erakunde fascistat eskuinmuturrekoak legezkotzat eman eta gainera laguntzea komunikabideetan. Nik uste dut hori eskandaloa dela. Horixe beste gai bat izan daiteke, ez da? Eskuin muturrak lekurik izan beharrote duen komunikabideetan, nik uste dut nahi honen bueltan bintzate nahiko argi dugula postura, baina beste gomatuerako utziko dugu Maialen Ferreira, eta Carmelo Landa, eskerrik asko gurean izateagatik, eta jarraian eguneko albiste nagusia Carolina Suarezen eskutik orain arte. Venga, agur! Jadu altzea, komuneko moketa horrien, bai. Haze, wifi, puska. Nik etxean berdina zakat. Ah, bai? Bai, Euskal Telekoa.